Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurko saioan, lehenengo, Peio Salabururekin bere azken lanari buruz hitz egingo dugu, panfleto bat atzenduraren kontra. Horren ondoren, Arerio taldeko kideak hemen izango ditugu. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1521 Iruñeko gudua borrokatu zuten nafarrek eta inbasore gaztelarrek. 1512ko konkistaren ostean, urte hartako maiatzean, Nafarroako erresuma berreskuratzeko saiakera arrakastatsua egin zuten nafar legitimistek, soldadu frantsesen laguntzarekin. 2 egun lehenago, Iruñeko gaztelua gaztelaren soldaduen eske bazen ere, hiria berreskuratua zen. 19 alkateak eta herritarrek Enrique Bigarrena Albretekoari leialtasuna agindu eta hiriko ateak zabaldu zizkieten Lesparre generalari eta hala moduz armatutako bere soldaduei. Gazteluan ziren gaztelaren aldeko soldaduek kainoikadaka egin zioten eraso hiriari, eta nafarrek ahal bezala erantzun zuten. Kontra erasoan gerora santu izendatuko zuten Loiolako Inigo noble gipuzkoarra zauritu zuten. Egun batzuetara, frantsesen artilleria astuna iritsi zenean, gaztelarrek ezin izan zuten gehiago eutsi eta errenditu egin ziren Nafarroatik salbu irteten ustearen truke. Agintariek ezin izan zuten herritarren haserrea kontrolatu, ordea, eta kostata irten ziren gaztelarrak hiritik. 1863ko egun berean, Manes Etxamendi jaio zen Ezteren Zubin, bertsolari eta idazle baxena bartarra. 1880ko hamarkadan Ameriketako Estatu Batuetara joan zen artzain, eta 1889an Euskal Herrira itzulirik ezkondu eta familia osatu zuen. Bere herriko kontseiluan sartu zen, eta gerora auzapez izendatu zuten. Ez zen jendaurrean nabarmendu zalea, eta bertso idatziak jartzen aritu zen. Hainbat argitalpen zein liburutan geratu dira bilduta. 1960ko maiatzaren 20ean, manifestazio erraldoia egin zuten Japonian AEB-en tropak uhartean kokatzea ahalbidetuko zuen itunaren aurka. Bezperan, itunaren alde bozkatu zuten legebiltzarrean, aurka azaldu zen Alderdi Sozialista poliziak indarrez eraman ostean. Azkenik, 2018an, bizitza da handiena kanpainan murgildu ziren Donostiako eragile sozialak. Turismoaren munduko erakundeak, hirian goi bilera egin behar zuela baliatuz, 60tik gora herri mugimendu eta sindikatuk indarrak batu zituzten borroka sozialen astea antolatzeko. Aurreko egunean, bulebardetik kalejiran abiatuz eta ertzaintza kanpaldi bat egingo zutelakoan engainatuta, 2002az geroztik hutsik zen 6 solairuko eraikin publiko bat okupatuta hasi zen kanpaina. EAJ-PSE-ERen hiri eredu neoliberalari herriboterea eraikita erantzun beharra azpimarratu zuten. Ekimen desobedientez bete zuten astea. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Maiatzaren 20ean, asteazkena, ibilaldi biziak auzoan barna, Arrosadia. Goizeko 11etan gazteleraz izango da eta arratsaldeko 5:00 euskaraz. 2 euro ordaindu beharko dira, eta tupagunea Remigio Mujika kalea 5. Ostegunean, emakume idazleak beren literatur ikonoen aurrean, Brenda Navarro, Agota Kristofen atzerritartasuna, Kondestable Zibiboxean 7. Ostiralean, Piztuta, Euskal Kultur begirada 26. Irakurketa musikalizatua, bihar, atzo, gaur, bihar. Sanduzelaiko Zibiboxean 7:30. Larun batean, txontxongiloak zuzeneko musikarekin, Itsasoa izeneko emanaldia Sanduzelaiko Zibiboxean, eguerdiko 12:00 gazteleraz, eta arratsaldeko 6:00 euskaraz. Azkenik, egun berean, Europako zinema. Anuel Parburen 3 kilómetros al fin del mundo. Kondestable Zibiboxean doan, aurrez izena eman da. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Zapaterori dirua zuritzea eta eragin trafikoa leporatu diote plus ultra klasuan. Lehenengo puntuan, epaileak dioenez, presidente ohiak ustez ustelkeria susmagarrien egitura gisa erabiltzen zen aholkularitza juridiko sare bat zuzendu zuen, eta sare horren bidez, 1,9 milioi poltsikoratu zituen. Bigarrenean, poliziak bere bulegoa eta alaben agentzia miatzen ditu. Argazki nagusian,
Txibite lehendakaria, Garzia eta Arasti kontseilariekin, Eba Peru Juaniz unibertsitateetako zuzendari nagusiarekin eta Nafarroako 4 unibertsitateetako ordezkariekin batera. Atzo unibertsitate sistemaren foru legearen zirriborroa aurkezteko egindako ekitaldian. Honen titularrean, Kalitatezko unibertsitate ekosistema. Lege berriak UPNarentzako finantzaketa egonkorra bermatuko du. Eskuineko berrietan, Argedasko emakumea itolarria zilda asteburuan. Azpian, Nafarroak 154.000 lanpostu bete behar ditu 2030erako. Ondoren, nerabeen artean mugikorraren erabilera gutxiago, baina lehenago hasten ari delako kezka dago. Jarraian, Arartekoak ohartarazi du gizarte desberdintasunak hazten ari direla Nafarroan. Azkenik, Sal eta Din, Keruakek inspiratutako AEB-etan zeharreko bidai bat. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Zapaterori eragin trafiko eskema baten buru izatea leporatu diote. Lehen aldia da epaileek Espainiako presidente ohi bat leikertzen dutela garai demokratikoan. Irudi nagusian, dozenaka lagun bildu ziren atzo arratsaldeko 7etan Argedasen protesta elkarretaratzean. Honen titularrean, Saida oso maitatua eta alaia zen. Tragedia irreal bat da. Argedas kalera irten da bere bizilaguna senarraren eskuetan hil izana gaitzesteko. Biktimaren anaiak parte hartu zuen manifestazio batean. Eskuineko berrietan, adinekoentzako egoitzetan dauden lekuak 111 hasi dira 10 urtean. Azpian, 125 jaitsi da inbertsioa Nafarroan industrian 2008tik. Goiko berrietan, Angel Ruiz aktore nafarra Talia sariaren irabazlea. Ondoan, 5 urte eta erdi jetxiera ukitu gabe. Azkenik, Osasuna Viktorren egoeraren berrien zain. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Zapatero Espainiako gobernuko presidente ohia inputatu dute, ustelkeria leporatuta. Lehenengo puntuan, Plus Ultra aire konpainiaren erreskatean etekin ekonomikoa lortzea egozten dio epaileak. Bigarrenean, PPek eta Voxek akusazioa baliatu dute Pedro Sánchez presidentearen aurka jotzeko. Hirugarrenean, gobernuburu ohi bat inputatu duten lehen aldia da Espainian. Argazki nagusian, udalak deituta, elkarretaratzea egin dute herriko etxearen aitzinean irudian. 300 goiti herritar elkartu dira 44 urteko emakume baten hilketa gaitzesteko, haren senarra atxilotuta dago. Unai Ugalde Nafarroako parlamentuko presidentea eta gobernuko zenbait kontseilari ere han izan dira. Honen titularrean, minutu bateko isilunea Argedasen, asteburuko hilketa matxista salatzeko. Peko berrietan, Tubos Reunidoseko langileek eskua luzatuta daukate irtenbide bat lortzeko. Azpian, Ganak irabazi du Giroko erlojupekoa eta Maillot arrosari eutsi dio Eulaliok. Ondoan, Ebola azkar ari da edatzen Kongon. Jarraian, Espainiako CL taldearena dapa presa erosteko aurkeztu duten eskaintza bakarra. Goiko berrian, Trumpen bisitaren ondotik, Xik Putin hartuko du gaur Pekinen, diplomazia globalaren erdigunean. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Auzitegi nazionalak Zapatero auzipetu du dirua zuritzegatik. Jose Luis Kalama epaileak, Jose Luis Rodríguez Zapaterori Plus Ultra auzian erakunde kriminalaren, eragin trafikoaren eta dokumentuen faltsutzearen ustezko delituak egotzi dizkio. Argazki nagusian, dolua eta haserrea, Argedaseko hilketaren ondotik. Argedaseko udaletxe atarian bilduta, Saida El Yousif 44 urteko emakumearen hilketa matxista, aurtengo 5. gaitzetsi zuten atzo agintari eta herritarrek. Azpian, Tubos Reunidos Amurrioko eta Trapagarango langileek laguntza eskatzen dute parlamentuan. Bestetik, Badia Bourizi abeslaria. Euskal publikoa da nire protesta musika entzuteko entzule egokia. Ezkerreko berrian, Miren Zabaleta, Nafarroako EH Bilduko koordinatzaileak dio. Jokoan dagoena egiturazko eztabaidei nola heltzen diegunda. Beheko berrietan, Ebola. Epidemiaren abiadurak eta eskalak ome alerta egoeran jarri du. Ondoan, bilera, begi bat Kieben eta beste Hormuzen jarrita, Xik Putin hartu du Pekinen. Jarraian, Profila, Unai Emery, futbol arkitektoa bere 5. Europa League tituloa irabazteko zorian.
Azkenik, Roberto Torres Osasunako jokalari ohiak dio, futbolariak berez berekoiak dira. Kaixo eta ongi etorri gurera, Peio? Esker mile, bai. Zer moduz? Plazer bat, egotia. Bueno, gaurkoan liburu bat buruz hitz egitera, etorri zera. 2025 bukaeran argitaratu okerrez banabil. Beraz, lehenengo gauza, hitza emango dizut. Pixka bat azaltzeko zer den liburu hau, beraz. Peio, zer da panfleto bat atzenduraren aurka? Bueno, hau da, nola erranen nukenik, hau da, neurri batean behintzat, halako batean sortu zitzaidan kezka adierazteko modu bat, ni barnean nuen kezka adierazteko modu bat. Orduan, ni beste lan batzuetan ari naiz, une honetan aspalditik lanean, baina halako parentesi bat egin nuen, batez ere bi gauzagatik. Banituen azkeneko urteetan hainbertze gauza lehituak, bertze zenbait tokitan gertatzen direnak, gertatu izan direnak, bai Italian, Frantzian, Irlandan, Estonian, Jugoslavia zaharrean, Argentinan, eta denetan, hori dira, toki bitan izan diralako koiuntura bortitz batzuk izango diralako sufrimentu handia karri duten tarte batzuk, eta orduan hor ikusi nahi izan nuen zer gertatu den gero. Ez dira batez ere, ez dira analisi akademikoak, baina bai liburu hauetan ikusten da olako egoerak sufritzen dituzten tokietan ze ondorioak uzten duten jendean, ze ondorioak uzten dituzten personetan. Eta horretaz banituen nik inbertze gauza irakurriak, ez? Eta horrekin batera ikusten nuen hemen, etak utzi zuenetik, joan zenetik edo erretiratu zenetik, gertatzen diren zenbait gauza ezker abertzalarekin ere. Eta da, gauza batzuk urteetan, gauza batzuk hor egon dira, eta bat batean aldaketa bat gertatu da. Eta ni aldaketa horren alde nago, baina aldaketa horiek ezin dira gertatu esplikaziorik eman gabe. Orain duela ez haunitz, Gasteizko parlamentoa zen parlamentillo bat. Euskadi deitzen dugu hori ziren baskongadak. PSOE fascista zen, eta etak hiltzen zuen. Eta ezkerra abertzaleak hori nolabait ere babesten zuen. Hilketa horren alde modu batean edo bestean agertzen zen atzean zegoen. Espainiako gobernua zapaltzailea zen, guzti zapaltzailea zen, baina egun bat dibertzera ezkerra abertzaleak parte hartzen du eta gobernu horrekin dago. Ukitu ezin diren printzipioak zituen ezker abertzaleak. Ezin ziren kartzelan zeuden presoek ezin zuten baliatu nolabait ere haien egoera hobetzeko, baina hori, egun bat bestera, bai, egin daiteke. Eta ez hori bakarrik, mahai nazionala hartzen dutenean, epailak hartzen duenean, denak sinatzen dituzte paper batzuk ordura arte sinatu ezin zirenak kanpoan gelditzeko. Bueno, horrek niri horrek deseokitasun bat, kezka eta haserrea sortu zidan. Eta hortik hasi zen panfletoa. Eta hortik hasi zen panfletoa zen hasieran, gero ja aldatu dut, baina titula mantendu dut, atxiki dut, hor nik hasi nintzen idazten, zeren benetan kezkatua eta haserren nengoen. Eta hau da salatzen dena. Funtzean, erraten ari naiz, eta hortik izenburua, guk ezin dugula etorkizuna oinarritu, atzenduran oinarritu. Hori ezin dugula egin. Hori da pixka bat liburuaren tesia. Hitz egingo dugu, baina hau da tesia, hortik sortu zen. Beste herrialden ereduak gure bertako ereduarekin alderatuz, ze ondoriotara iritsi zera? Ni ailegatu nintzen ondorio izugarri batera. Eta horrek sortu zidan kezka eta sortu zidan barnean egon ezin hori. Eta da, toki guztietan antzera gertatu dela. Oso fenomeno hauek unibersalak direla. Eta orduan, denak nahi dute, nola esango nuke, dene nahi dute bere etorkizuna atzenduran oinarritu.
pasatzen da orrialde bat, ez da ezer gertatu, orain aurrera begiratu behar dugu. Ni aurrera begiratzearen alde nago, guztiz ziklo berriaren alde nago, baina uste dut aurrekoa aitzinean, gibelean utzi dugun hori, ongi irakurri behar dela, eta ongi jakin behar dugula zer den, baina hau gertatu zen, begira, Espainiako mailan hau gertatu zen transizioan, han atzendu ziren gauzak, eta Frankoren ministro erdiak joan ziren politika berrira, batean demokrata bihurtu ziren, eta bertze erdiak joan ziren bankuetara eta enpresa hundietara. Hau gertatu zen baita ere etak amnistiarekin. Denak atera ziren kartzelatik eta hemen ez da zer gertatu. Begira dezagun aitzinat, zeren hori ezinbestekoa da, pixka bat garantiarekin ikusteko datorkiguna, ez, heldu zaiguna. Orduan, hori ez da gauza zaharra, hola gertatu da. Hor badira galtzaile batzuk, eta hor da beti atzentzen dena. Eta galtzaileak dira biktimak. Biktimak ez dute hitzik. Biktimen gainetik hartu dira erabaki guztiak, eta inork ez die galdetu, haizu, zuk zi ikusten duzu honetaz. Biktima diot, Frankoren biktimak, etaren biktimak, eta biktima mota guztiak, biktima klase guztiak. Eta hau gertatu da, Espainiako adibidea jarri ditut, baina hau gertatu da, Irlandan, hau gertatu da, Italian, hainbertze tokitan, izango du aukera, pentsatzen dut, horietaz ere zerbait errateko. Peio, zein da hanzturaren eta aurrera egitearen arteko harremana? Bueno, nik uste dut aurrera egiteko, aitzinat begiratzeko, lehenik zer gertatu den, gibelean zer gertatu den, kontuan izan behar dugula. Eta zer gertatu den horren erdian daude biktimak. Zen, horiek izan dira, biktimez hitz egiten dugunean, haunitzetan zenbakia jartzen ditugu. Eta uste dugu biktimak zenbakiak direla. Izan dira, 2.000 edo 1.000 edo 100, eta halako atentatuan hil ziren 10, halako ez dakite poliziak hartu zegitzen jende torturatu zuen, baina ezin du atzen du biktima bakoitzaren gibelean badela historia bat. Biktima horrek baduela familia bat. Biktima horrek badituela gurasoak edo badituela seme-alabak. Eta hori izugarria da. Orduan, nik uste dut aitzinat begiratzeko lehenik gibelat begiratu behar da. Gibelat begiratze horrek zer erran nahi du. Jakin behar dela zer gertatu den. Eta ez dakigu. Haunitzetan ez dakigu zer gertatu den. Oraindik badira gauza haunitz isil daudenak eta bizira jendea hori dakien, baina ez du kontatzen. Hori da lehenbizikoa. Bigarrena, gertatu den horrekin justizia egin behar da. Justizia egiteko ezinbertzekoa da zer gertatu den jakitea. Eta hori bakarrik jakinik egin daiteke justizia. Justizia ez da inoiz ere, justizia osoa izanen. Norbaiti semea hil badiote, arreba, anaia hil baldin badiote, justizia izanen litzateke horri berriz ere berpiste, baina hori ezinezkoa da. Orduan, justizia ez, gutienez, legeak markatzen duen justizia hori egin behar da. Hirugarrena, egia. Justizia, hirugarrena, garantiak ez dela berriz ere gertatu dena. Jakina, nik ikusten dudanean, hemen izan den, arduradun poliziaren arduradun haundinetako bat, Galindo. Han egin ziren torturak, bere babespean egin ziren torturak Entxaurrondon. Eta biramonean ikusten dut handik, hilabete batzuetara, urte batzuetara, ikusten dut, jartzen diotela, domina bat jartzen diola. Gobernuak, horrek erran nahi du, ez dugula garantiarik berriz ere gertatuko ez den hori. Baina gauza bera gertatzen da, norbait ikusten baldin badut, hiltzaile batzuen argazkiekin korrikan lasterka. Erraten ari gara, egia gutxi inporta zaigula, justizia gutxi inporta zaigula, eta gainera berriz ere gerta daitekela. Edozein gauza gerta daiteke. Ez gara, horretaz, ez du kontziente izan nahi. Baina hoiek 3 baldintzioak dira minimoak aitzinat begiratzeko. Horregatik, erran nahi dut, ezin dugula atzendu zer gertatu den. Eta zergatik ez dugu atzera begiratzen? Beldurra diogu orainik? Nik uste dut faktura uniz badirela. Nik uste dut normala da, hau
gizakiaren ikuspuntutik normala da hola erreakzionatzea. Niri norbait familia hiltzen baldin mazait, kosta egiten zait, gibelat behiratzea. Nahiagot, aitzinat behiratu. Hori da oso, gertatzen da, eta hori arrunta da. Zergatik, atzera gibelat behiratzeak sufrimentua ekartzen digulako. Eta sufrimentu hortik guk nahi dugu, urrundu nahi dugu. Nahiago dugu, hau konpondu da, pasa ezagun horri aldea, eta ja, bertze ziklo batean gaude. Baina, kontua da, biktimen familiak bizi direla. Eta haiek ari dira honen zain. Guk, egia da, badugu gerta dakiguke, haunitzetan gogo hori izatea, aitzinat behiratuko dugu eta atzenduko dugu. Baina hor badira, galtzaile argi batzuk, eta galtzaileak dira biktimak. Biktima horiek zer pintatzen dute. Badira, nik aztertu dituan tokietan, badira estena batzuk izugarriak, adibidez. Zer gertatu zen gauza bat bakarri da, baina zer gertatzen den Montoneroekin adibidez Argentinan, ez? Bada liburu bat aski interesantea, La Llamada izenekoa, eta hori eskribitu zen orain dela ez dakit urte bat, ez dakit, eta hor kontatzen du Montoneroen preso baten historia, da Labairo, Andre bat zen, Labairo izenekoa, Labairo hori egon zen tortura zentru batean, tortura zentro horretan umea izan zuen, eta gero atera zen. Egoera zein da? Egoera da, Argentinan Montoneroak harrapatzen zituztenean, torturatu ondoan, edo hiltzen zituzten, edo hiltzen ez bazituzten, drogatu, hegazkin batera eraman, eta hegazkinetik botatzen zituzten itsasoan. Bizirik. Eta zer gertatzen zen, gauza bera egin ondoren norbait torturatu izan ondoren kalera ateratzen bazen. Kalera ateratzen bazen, automatikoki susmagarria zen. Eta bere kideek ez zuten onartzen. Eta batzutan hiltzen zuten. Eta hor agerri dira, historia honetan, Labairuren historia honetan, La Llamada honetan, hainbertze kasu olakoak. Hori izangoa bakarrik. Iran, bada bertze liburu handik aipatzen duana, hor gaztelaniaz, no digas ya nada, bezala, ateratzen horren dela 3 urte, ez dakit, 4. No digas nada. Hor kontatzen du nola, Andre bat, 34 urtekoa, behin desagertu zen, sartu ziren, han militante batzuk, Irako batzuk sartu ziren, hartu, eraman zuten, eta etzen gehiago agertu. Eta gibelean utzi zituen, ez dakit, 6 edo 8 seme-alaba. Batzuk aski txikiak, zaharrenak izango zituen 16 edo 17 urte. Orduan, kuriosuna da, hor, eta horra desagertu zen, urteak geroago aurkitu zituzten, nonbait ondartza batean edo agertu ziren ezur batzuk eta arenak zirela jakintzen, ez? Kontua da, hor, badira bi kasu, anai arreba horiek deseginak gelditu ziren, zentruztan sartu zituzten, batzuk hartzelan, bertzeak mozkorrak, bertzeak, desegina, familia guztiz desegituratua eta desegina. Eta kontatzen dituzte bi kasu hor ere, nola batean joaten den taberna batera, bazkaltzera, eta ikusten du hiltzaileetako bat mai batean. Eta errantzion, haizu, eta besteak, utnazazu bakean, joan zaitezen mentik. Eta bertze kasu bat kontatzen du, sartzen dela taxi batean, eta ohartzen dela aski ongi, taxilaria zela bere etxean sartu zen gizon haietako bat. Egin zuen isilik. Bidea, taxian, eta erantzion zenbat da, honen bertze, tori, eta gur. Izugarria dira, kasu hauek izugarria dira. Italian dago, Italiako kasua ere aski ezaguna da, Kalabrezirena. Kalabrezi zen laburtuz. Momentu batean Italian, 1972an, hartzen dute anarkista bat, anarkista hori sartzen dute polizietxean, handik egun batzuetara, agertzen da lurrean hilik, kalean, norbaitek leihotik bota izan balu bezala. Eta orduan, den seinalatzen dute polizia bat, polizia horren izena zen Kalabrezi, eta Kalabrezi izan zen lehioko polizia. Hasi ziren berak bota zuela, hasi zen esaten jendea, intelektual pila batek gutunak sinatu zituzten, Dario Fo, gero Nobel sariduna izan den zena, horrek antzerki lan bat ere idatzi zuen, Muerte accidental de un anarquista, eta hori dena gertatu ondoren,
epaileek erakutsi zuten eta probatu zuten dokumentuekin gizon hau, Kalabresi polizia hau, etzela inoiz ere egon gela hartan, bulego hartan. Han, bazirela 4 polizia, baina bera etzela horietako bat. Zer egiten du? Andre gaixoa utzi zuen, aur txiki batekin, eta beste bat zabelean. Zer egiten du horrek? Urteetan egon zen etzela ausartzen pasatzen bere senarra hil zuten tokian, ez? Orduan, historia hauek dira izugarriak, ez? Eta nik uste dut ezin bertzez jakin behar dela zer gertatu den. Hori da gure erantzunkizun bat. Bertzenaz, edozein gauza gerta egiteke. Aski da begiratzea zer gertatzen ari den Estatu Batuetan, adibidez. Edo Israelen, adibidez. Bai. Israelen ez gehiago Palestina. Imaginatzen dut, testu inguru guzti honetan, gutxien dakitenak, gai hauei buruz, gazteak direla. Ze harreman daukate gazteek gaur egun kontatzen duzun testu inguru historiko guzti horrekin, edo iraganarekin? Ez dute bat ere harremanik. Hori da nik uste dudana. Zoritxarrez, baina hori ere konprenitzen da, ulertzen da. Ni berrogeita hamaikan sortu nintzen. Gerra 6 urte lehenago akitua zen. Nire etxean gerra zitzigita zen paleolitiko zitzigita bazalatzu. Naiz eta distantzia urtetan aski txikia izan, gauza urruna zen. Egon nintzen joan den astean, egon nintzen institutu batean 16 urteko neska mutilak ziren, eta gerra eskatu ziaten nahi zutela frankismoa bizi izan zuen norbaitekin hitz egin. Frankismoa hitz egiteko, eta zertzen hori, pixka bat esperientzia personalak kontatzeko, ez? Eta konturatzen nintzen, hau guztia, hau nuen kontatu, baina hau guztia, frankismoa bezain urrun dutela, ez? Eta hori arriskutsua da, Arriskutsua da zeren une honetan munduan gertatzen ari dena, eta honen ondorioa da zapalkuntza izugarria jende arruntaren artean, jende arruntaren kontrako zapalkuntza, hau planifikatua dago, orain dela 6-7 urte, 8 urte, hasi ziren ultraeskuindarrak, batez ere Estatu Batuetan lanean, eta hau planifikatua dago gainetik beraino. Eta gazteek hau izan barko lukete kontuan, eta nik uste dut onartu barko luketela nire esperientziak bintzat hori erraten dit, eta ez dut, nik uste dut hori gero eta argiago dut, sistemariko berena bere huts guztiekin da demokrazia hau, demokrazia liberal hau eta zuzenbidearen estatua. Horrek baditu sekulako hutsak, sekulako zuloak. Baina hori baina oberik nik ez dut ezagutzen. Beste ezagutzen ikusi izan ditugun edo liburuetan azter ditzakezun bertze sistema guztiak haize makurragoak, haize okerragoak dira eta haize personaren zapaltzaren aldekoagoak. Orduan nik uste dut atzen jakitea zer gertatu den. Kontuan izatea ze nolako arriskua dugun une honetan. Eta onartzea zuzenbidearen estatua. Onartzea demokrazia, onartzea liberalismoa, bere huts guztiekin eta badituzte pila bat, baina hori da nola eranen nukenik, eranen nuke gutxien txarrena dela. Oberena ez, gutxien txarrena, baina hori da horren alde imako. Pello, kontuan hartuta, zuk irakurri dezula asko, beste herrialdetan gertatu diren gatazken eta gerren inguruan, Euskal Herriak zer ikas dezake beste herrialdetatik? Bueno, nik uste dut denek ikas dezakegula toki guztietatik, beste herrialde guztietatik, baina begira. Begira zer gertatu zen gerra garaian, mundu gerran. Naziak Frantzian sartu ziren, eta Frantziako iparralde hartu zuten beralase, egun bati bertzera hartu zuten iparralde osoa, eta Frantzian azpialdean utzi zuten bitxiko erregimena izena duen erregimen bat. Zer zen erregimen hori? Erregimen horretan sartu zuten buru Petan generala, general hau izan zen oso ezaguna, aski ezaguna eta ospea handikoa lehenbiziko mundu gerran. Frantziarentzat ezinbestekoa ziren batalla batzuk, batez ere Berdungo hori irabazi zuen, eta ospea handia zuen. Bueno, naziak sartzen direnean, Frantziako Errepublikako gobernu eta parlamentu demokratikoek harakiria egiten dute, eta bordelen
uzten dute zati hori, parte hori, eta haien oraingoz teorikoki, haien esku zegoen parte hori uzten dute Petain generalaren eskuetan. Petain generala izan zen diktadore bat, apurtu zuen beraraxe republikazko oinarri guztiak apurtu zituen, diktadura bat sortu zuen, milaka jende bidali zuen, milaka jende juduak, minorietakoak bidali zituen konzentrazio kanpoetara, gero hilko ziren. Eta izan zen, bueno, nazien kolaboratzaile zuzena eta ona. Bueno, gerra akitu zenean, hau epaitu zuten. Eta epaitu ondoren, heriotz zigorra ezarri zioten. Nola bazuen adina, gobernuak erabaki zuen, hil beharrean, ni heriotz zigorraren kontra nago, guztiz, baina, bueno, hil beharrean, izeneko uhartera, Atlantikoan, hori parraldean, ara eramanen zutela. Han jarri zuten etxe bat, uarte txipiki bata, gero ezaguna izanen zena, zen etako lehenbiziko kideak ara bota zituzten. Bueno, kontua da, ara eraman zutenean, hau, Petain, han hiltzenean, han hilobiratu zuten, baina arrezkeroztik urtero Frantziako gobernu demokratikoek egiten zioten omenaldi bat urtero han. Mitterrand izan zen azkena, Mitterrand sozialista zen, Mitterrand izan zen azkena. Haren ondotik, Chiracek hautsi zuen hori eta esan zuen ja nahikoa zela, etzela gehiago egin berrik. Gauza hauek izugarriak dira, eta nik uste dut hauetatik ikas dezakegula zer egin ezin den. Olako gauzak ezin dira egin. Bueno, ez dakit olako anekdotez betea, libura betea dago, batek pentsa dezake, liburu hori zer da, tesi bat, zer da, akademia, ez, harin irakurtzen da, zen olako referentzia pila bat dago beti guruzatu da, etengabe. Gurutzatzen da, zen liburu egin nuenean ere, nik egiaz panfleto motako zerbait nuen gogoan, eta zein eskribitzen, nik uste dut 20 bat unez akitu nuela, lehenbiziko bertsioa, eta gero landu dute, haize gehiago, baina enuen kapitulurik ere nire gogoan. Hasi nintzen kapitulak egiten, geroztik. Ikusi, pasartu honi, hau jarriko diot, pasarte beste honi, hau, zen dena da, hausnarketa bat, segidan, etengabeko hausnarketa bat. Liburua, ez da bat erosoa. Liburuarekin ez du jendeak ongi pasatuko. Liburua da interpelazio bat, galderak dira. Galderak, barnetik sortzen diren galderak, eta barna jo nahi duten galderak. Orduan, hor salatzen dut, hain zuzen hori, atzendura, ahazte hori, arriskutsua dela, eta beti dela interesatua. Gauza batzu bakarrik atzentzen ditugu, ez bertzeak. Oso markatua da. Guzti honetan, hizkuntzak, gure kasuan euskerak, badu memoriari eusteko rol edo paper bat? Bueno, bai, neurri batean, hizkuntzak azken batean, hau edo bertze memoria mota, edozein memoria mota gordetzen du eta hizkuntza bitartez komunikatzen dugu. Gure kasuan badu arazo bat, eta arazoa da euskararen erabilera ideologia konkretu batekin lotzen dugula. Zoritxarrez. Eta jende haunitzek lotzen du. Zoritxarrez, begira, ni joan den egunean izan nuen elkarrizketa bat, beste gauza baterako ertzain euskaldun batekin, aski ezaguna da, eta berak, erraten zidan, begira pello, ni ertzain bezala batzuetan desoroso sentitu naiz euskalduna naizelako. Eta euskaldun gisa ere bertze batzuetan aski desoroso sentitu naiz ertzaina naizelako. Hau da, gure kasuan, euskara duen kontu bat hautsi beharko genukena. Euskararen alde, euskara orain, hau azkeneko urtetakoa da, azkeneko ez dakit, 40 urtetakoa, baina euskara beti izan ditu aldekoak eta kontrakoak, baina aldekoen artean baziren eskuindarrak. Baziren hor dugu eskuindar, Irujo, kampion bera, Irujo, kampion nafar bat deitzagatik, orduan, nik uste dut euskarak horren gainetik egon behar duela, eta euskarak izan behar duela denen hizkuntza, erabili nahi dutenen hizkuntza, izan eskuinakoak, ezkerrekoak edo nahi, izan erlijiosoak edo ez. Zoritxarrez, eta zure galderara itzuliz, memoria kontu hauetan batzuek euskara lotzen dute ideologia batekin. Zoritxarrez, eta gia da gaina bertza gauza bat, ezin daukatu, ideologia hori dutenen artean
haize euskaldun eta euskaltzale gehiago dago bertzeetan baino. Pello, bukatzeko ja pare bat galdera botako izkizut horietako bat. Zertan ari gara huts egiten memoria hau edo transmititzerako garaian? Ez dugula kontatzen gertatu dena. Ez dugu kontatzen. Nik ez dakit, hemen ikusten dituan aldaketak. Orain dela 10 egun arte. Ertzaina txaila zen. Batean ertzaina, Euskadiren hemen erkidegoan. Batean ertzaina ona da. Ertzainaren aldeko proposamenak aurkezten dira. Neri primeran iruditzen zait. Baina zergatik ez da azaltzen. Nik uste dut, memorian egiten ari garen utzik handiena dela ez azaltzea, ez argi esatea, zergatik atzo A pentsatzen nuen eta orain B. Nik uste dut A pentsatzea momentu batean eta B pentsatzea bertze momentu batean zilegia da, ona da batzuetan gainera, eta ez da zer gertatzen horregatik, baina bai azaldu behar da, esplikatu behar da. Nik hau pentsatzen nuen, eta izu, orain B pentsatzen badut, igual enengoen oso lehen ez nuen asmatzen. Orduan hori da nik esango nuke horretarako behar dugula memoria. Behar dugu memoria gu geu gauden tokian ongi kokatzeko. Gure erantzukizun guztiekin, gu gara erantzuleak, gure iraganaren erantzuleak. Hori gure gainean dago, gustatu edo ez. Orduan hori kontuan izan behar dugu eta hortik abiatu etorkizunera begira. Panfleto bat atzenduraren kontra, nori zuzendua dago? Edo norentzako da? Denei, hau zuzen, publikoarentzako da. Eta nik uste dut erraz eta harin lehitzen den liburua dela, ez duela inolako erauzpenik, nik bai eman diot ukitu bat registroadetik bastan, basena farra lapurdiko erregistro bat bai hitzetan, bai gauzak kontatzeko moduan, bai, bueno, saiatzen ez beti egiten dut hori, orduan hori baina hau nuen, argi nuen, aski argi nuen, hau dela batez jendearentzat, jende arguntarentzat dela, besterik gabe. Kontuan izanik hau batzuetan atzentzen dugu, liburuetako batean irakurri nuen eta pixka bat Drakulic kroata batek idatzitako liburu batean irakurri nuen eta egia da batzuetan ikusten ditugu sekulako astakeriak, ikusten ditugu sekulako astakeriak gaur egun ari gara ikusten Palestina eta Libanon adibidez, zuzenean, eta pentsatzen dugu hori egiten dutenak monstruak direla. Eta ez dira monstruak, jende arrunta da. Zoritxarrez, hau da beste gauza bat ikasi du da. Jende arruntak, aski arruntak egiten ditu. Eta liburuan baditut pasarte haunitz, adibide dutenekin, hau esplikatzen dutenak. Jende arruntak da. Pentsa ezagun guk, pentsatuko bagenu, monstruak direla, aski, haize tranquilago ongo, benateke. Monstruak dira. Ezkara inoiz ere gai izanen hori egiteko. Ez dira monstruak, monstruak dire dakina, baina gu bide horretatik zar gaitezke ohartu gabe egun batri bertzera. Aski adierazgarria da, Nafarroan gertatu zena gerra ondoren. Nafarroan izan ziren 3.000 eta piku, 3.000 baino gehiago hildakoak, gerrari gabeko toki batean, eta hor, ze nolako krueldada, begira, beste kontatzen duana. Zu badakizu, gerra garaian, beste tokitan gerran ari zirenean, Iruñan, ez zegoen gerrarik. Iruñan, goizeko 7 oseiterrietan, fusilatzen zuten jendea, zitadelan. Hango armarrien kontra, fusilatzen zuten jendea. Hori hain ohiturazkoa bihurtu zen, jendea joaten zen ikustera nola fusilatzen zituzten. Eta gainera, nola, horrek espektakulu bat zen, orduan, txurrero batek jarri zuen txurroak saltzeko postu batan. Eta ari joten zen jendea, eta fusilatzen ikusten zituztenean, 10-12 lagun fusilatu dituzte, orduan joaten ziren meza nagusira. Katedralera edo inguruko eliza batera. Hori gure historia da. Joan zaitezte bakean, erranen ziren apaizak orduan, bai bakean. Hau gure historia da, orduan nik ez dakit, hau atzentzea iruditzen zait, arriskutsua guztiz, guk tranquiltasun pixka batekin
aurrera begiratu nahi baldin badugu, eta gure etorkizuna behar den bezala eraiki nahi baldin badugu. Bukatzeko, Pello, zer gustatuko litzizuke irakurleak eramatea zure liburutik? Kezka. Nik nahiko nuke hartu hori, eta bueno, hau, kezka sortzea, hau ez da erosoa, ez da goxoa, novela bat erosoa, ez dakit, irakurtzeko gogokoa izan daiteke, nahiko nuke kezka, eta behira, mundua holakoa da. Mundu hori aldatzea gure eskuetan dago, neurri batean, guk. Egin dezakegu ez gehiago. Baina nik bai zinez nahiko nuke, jendak ez da, hau, eta pixka bat gelditzea xok horretan. Zen hori gabe ere ikusten dut ez dugula aitzinate egingo erraz. Mi esker gurekin egoteagatik, Pello. Ez dakit, bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Nik uste dut ez gauza, eran dituen, ez dut aipatu puntu bat. Aipatu lasai. Ez, azken aldiotan sortzen ari zaidan, ez bat gehiago irakurri, sortzen zait, kuriosoa da, gauza bat isildu dutena. Hau da, atzendurak esan nahi du, isildu ditugula gauzak. Eta hori, biztan da, isildu ditugula, eta ez ditugula, ez dugula horietaz hitz egin nahi. Historialari hitz egiten dute. Baina historialari berrik ere, atzentzen dute beste puntu bat, ni kezkatu hau zinauena guztiz. Eta da, holako kojunturetan, ez dut uste Euskal Herrian, ez dut uste gure kasuan, azkenek urtetan, baina bai gerrak dauden tokietan, edo hildako gehiago dauden tokietan, isiltzen den kontu bat, eta da, Andreen bortxaketa. Hau da gauza bat, sistematikoa. Gerra guztietan gertatzen dena, eta nahiko isildurik dagoena. Orain ari dira ateratzen ikerketak, Bigarren Munduko Gerrako bortxez. Segur naiz Espainiako gerran izan zirela, izugarriak. Nik ez dut ezer ere leitu, ez bada pasadan zerbait, baina hola, tesi bat, lan bat, hori lantzen ez. Eta mundu gerran izan ziren milak eta milaka Berlinen bakarrik, milaka eta milaka bortxatu, Ander bortxatuak. Esaten zen, garai hartan erraten zen, zirela armada gorriak egiten zuela, ekialdetik zetozen errusiarrak aliatuekin, eta naziak zeuden mendebalean eta botatzen ari ziren, ekialdeko egin zutela. Baina egin zuten ekialdekoek, egin zuten Amerikarrek, egin zuten frantsesek, egin zuten inglesek denek. Indar demokratiko edo aliatuen soldadu guztiek jendea bortxatu zuten. Eta horrek ekarri zuen. Bortxa handia eta bigarrena ekarri zuen suizidioak. Pila bat. Milaka eta milaka. Eta horrek pixka bat txunditu dutzen. Badira, inbertze liburu gaur egun, hemen ezagutzen ez direnak, baina bat aipatzeagatik, aipatuko dut klasiko bat, Una mujer en Berlin izenekoa. Han agertzen da horren historiaren parte bat bederen. Mila esker Pello gure etortzeagatik, egiten duzun lanagatik baita ere, ikerketa lan guztionengatik, eta hurrengo batean espero zaitugu. Mil esker zuei, esker mile, hemen hartzagatik, eta zerbaitarako balio baldin badu, hemenago. Hori da, berdin. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta berea esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur, udaberriko giroarekin jarraituko dugu. Kostaldean maximoak 20-23 gradu inguruan geldituko dira, eta barnealdean 25 gradu inguruan edo hortik gora ibiliko dira. Egunaren hasieran, tarte hodeitsu batzuk ager daitezke, baina goizean desegingo dira eta eguzkitsu geratuko da, goi hodeiekin. Goizean, haizea kostaldean ipar-ekialdetik finkatuko da eta arratsaldean barnealdera zabalduko da. Ostegunean, eguneko beroenak nabarmenago igoko dira eta udako balioak neurtuko ditugu. Egun sentian, lanbroa ager daiteke zenbait txokotan, baina gainerakoan zerua oskarbia agertuko da. Hegoaldeko haizea biziago ibiliko da eta temperatura igoaraziko du, baita kostaldean ere. Orokorrean 30 graduak gaindituko dira. Minimoak ere zertxobait igo daitezke.
Kaixo eta ongi etorri gurera, zer moduz? Eskerrik asko, oso ongi. Bueno, hemen zaudete gaur, inoiz eduki ditugun jende gehiena, Aitor, Gaizka Jon eta Aider, Arerio taldetikan. Lehenik eta behin, nola sortu da taldea, hau ikusten zaituzut hemen lau, beste bat esan dira zuen falta dela. Nola sortu zen taldea, nola elkartu zineten, nola izan zen hasiera? Egia esan hasieran bakarrik Gaizka eta biak ginen, beste lagun batekin. Elkartzen ginen zebie jotzen genuen, hirue jotzen genuen gitarra, eta pixka bat zerbait egitaldera. Eta hasi ginen Antzaran, Mendiurriko egun autogestionatu batean, badago musikari gela bat, eta hasi ginen bertan gure saio hartu genuen, gure ordutxo bat, igandetan, eta hasi ginen biak baten, ze bestea joan zen Irlandara. Orduan, begatu ginen biak. Abandono. Eta hor, jotzen ari ginela, egun baten agertu zen Aitor, que militatzen zuen Gaizkarekin, eta elkartu ginen hiruak. Eta gero sartu nintzen ni abestera. Eta, norarekin hitz egin nuen, bateria jotzen zuela, eta sartu ginen, taldea egitera. Izena, Arerio taldearen izena, Arerio nondi dator? Ez dauka historia handi, egin genuen idei zaparrada bat, izen bat bilatu bar genuelako, eta, bota genituen zenbait idei pixkat aloloko ez, eta, Arerio gustatu zitzaigun, nahi genuen zer euskaraz, eta ez izatea oso komuna, gara gian oso originalak izan baino, Egon zen baten bat Areriorekin horlei aukizuen erabakitzerako garaian? Eski ni ez nahi zoroitzen, baina gogoratzen dut, nola esaten zuten hauek. Esaten zuen Raimundok ere bere kontzertutan. Ziba. Agora tonteria. Bai, baina ez zuen izan. Hasieran aipatu duzue, hasi zinetela biltzen eta jotzeagatik besterik gabe, inorlako asmuri gabe. Noiz esan zenuten, ingo dugu taldetxo bat, proiektu bat, hasiko gara kontzertua jotzen, noiz izan zenuten aldaketa hori? Ni sartu nintzenean taldean kontzertu bat itxita zuten, orduan hasi zen hori da. Orduan, nik uste dut hori. Mendillorrin eman genuen gure lehenengo kontzertua, eta horrekin hasi ginen pixka bat serioago hartzen entsaioak. Gogoratzen zera, lehenengo kontzertuaz? Bai. Noiz izan zen? Irailean, bazen urte. Irailean. Horreinik urte ez da pasa. Nola gogoratzen duzu egun hori? Oso polita. Bai. Egia esan, ginela talde bezala super urduri, eta urduritasuna se kontagiaba. Baina gero, eszenatokira igotzeakoan eta horrela, nik uste sentitu ginela oso eroso, eta azkenean gozatu genuen ez soilik kontzertuaz, baizik eta egun osoaz. Hori galdetu nahi nizuen, kontzertu bat baino gehiago eman dituzue. Zer sentitzen duzue, lehenago, ikusten dut urduritasuna oraindik, baina hotzen igotzen zeratenean, esan duzu urduritasuna pixkat june egiten dela, hor momentu hortan, zer sentitzen duzue? Eske dira emozio pila bat. Ikustea zure jendea, hor abesten ezakize, urduritasuna berez mantentzen da, eta dira gauza pilo bat, elkartzen direla, ezakizula batzutan nola kudeatu emozio horiek, baita pentsatzen duzu hori egiten ari naiz, baina aldi berean gozatzen ari gara kontzertu hori, orduan, pixka bat nahazte bat. Eta, zuk esaten duen, nola kudeatzen da emozio olatu hori, ez esatea, ostras, urdurienago, ondo egin behar dut, zure kasuan ahotsa, ez igual dardarka daukazu ahotsa, nola gestionatzen da hori guztia? Lehenagotik pixka bat edaten, eta, ez dakit, zure lagunekin zaude, azken finean orduan, elkarrekin laguntzen gara, zerbait gaizki ateratzen bada, pasatzen dugu pixka bat, azkenean hasi berria gara eta ez gaitu, sin más, ez? Erresa talde gazte berri bat sortzea? Hasieran sortu ginean motivazioa eta gogoak zirela eta elkartzen ginen nik uste errazago zela guztientzat, ez? Gainera ordutegi aldetik eta lan aldetik ez genuen horren beste, orduan aurkitzen genituen tarte gehiago. Baina orain egia da ere gauza asko ditugula eta orduan elkartzeko bazaltasun gehiago aurkitzen ditugu. Hala ere, saiatzen gara beti astero behin minimoen saiatzen.
Astean behin gutxienez. Bai, Ostras, esaten ez da dut gutxi. positiboki, Osea, hori da asmoa, gero ja egiten duguna. Bai. Ez da gutxi, ez da gutxi. Eta agian perspektiba pixkat zabalduz, nik bai uste dudala hemengo eszena nahiko aberatsa dela. Eta uste dut erraza dela talde berrientzat bere tokia aurkitzea, bai entzaiatzeko guk auzoko lokal autogestionatu horretan, bai dagoen eszena musikalean erraza da kontzertuak emateko tokiak aurkitzea, bai jaietan, mugimendu edo eragile politikoek sortutako kontzertuetan, nik uste dut horretarako eszena oso aproposa dela. Hasi zinetenean lehenengo kontzertu hori ematen, eta pauso horiek ematen pixkanaka ja ez serioago desatera. Espero zenuten, jaso zenuten lagunen babesa eta harrera hori izatea? Nik uste dut baiet, ez genuen espero beste publiko bat, azken finean, hor egon zirenak lagunak izan ziren. Eta baita Mendillorriko jendea, azkenean auzoko gazte batzuk jotzera zijoaten, orduan hori nik uste dut espero genuena zela. Bai, baina hala ere naiz eta espero, nik ere gogoratzen dut egun hori, hurrengo eguna, altxatea goetik ia erdinegarrez, negoen super eskertua zetorri ziren familia eta lagunak, aideak, jende asko bildu genuen, azkenean gure lehenengo kontzertua zen, ez zuten ezagutzen ez da besti bat, eta oso polita izan zen nire aldetik behintzat, gogoratzen dut oso berezia izan zela. Areriok zen musika egiten du? Galdera oso zaila. Gu berez, gure erreferente musikalak bai, hasiera batean izan zirela gehiago Biznaga, Thatchers eta talde modernoago hauek. Eta, baina, gero hasi ginen gure abestiak egiten, gure esentzia baita ere jartzen abesti horiei, eta nik gaur egun ezingo nuke esan ze genero jotzen dugu. Nik uste dut askotan gertatzen dela musikariei ez zaizuela gustatzen genero bat edo etiketa bat jartzea musikari. Horregatik eskatuko izuet, lau zaudetela bakoitzak adjetibo batekin deskribatzea egiten duzuena. Zarata. Zarata, bale. Besteak? Nik esango du rock. Pues nik punk. Nietzat da potentzia edo. Potentzia, ostras, bale. Punk melodikoa. Punk melodikoa, bale. Ja, rekulatzen duzu zarata alde batera utzi. Bale. Aipatu dituzu pare bat alde, horietaz gain, gero zuen bidea egiterakoan referentziak aldatu dira, ez dira aldatu jarraitzen dute horiek izaten, edo, ireki daiteke abanikoa, edo, zein dira pixka bat nondik edaten duzu, edo nola funtzionatzen duzu ezentzu horretan? Azken ikuste dut bakoitzak entzuten dituela talde oso desberdinak, adibidez, niri gustatzen zitzaidan pila bat bake faltsuaren abestiak eta bi bertsio sartu ditugu, orduan ja hasieran genuen ideiatik guztiz hautsi genuen, gero daude talde ezberdinak, ez? Zakit. Nik uste dut, pixkat esan dugula gure tendentzia aldatuz joan zela eta bai hasieran sortu genuela, genuela gehiago pop rock antzeko zeo zer. Nik uste dut guztiok gure bizitza osoan asko entzun dugula punka, musika, naiz eta anitza izan eta horregatik pixkat uste dut bideratu dugula estiloa gehiago gogortzera edo. Eta talde referentei dagokionez, Iruña herriko, Euskal Herriko eszena asko gustoko dut. Eta Espainiar estatuko eszena ere entzun, ez dakit. Gure antzekoagoak direnak, Jou taldea edo Apoteken ez da post-punk gehiago izan edo halako taldeak. Gainera, gogoratzen naiz hasi ginenean Jou ere sortu berri zela. Eta gunen buruan hitz egiten gero gure artean ezagutzen ditugu ere beraiek, eta nola, sortu duzue gure rolloko talde bat, baina orain oso ezberdinak gara. Eta justo lehengo kontzertu izan zen beraiekin ere horretan, orduan oso polita izan zen. Sentitzen duzu, zuk aipatu duzu, badagoela hasteko bide bat egina hor komunitate moduko bat. Sentitzen duzu komunitate hori benetakoa dela, laguntzen duela eta nonbait eramaten duela komunitate horrek? Bai. Itzi gabe utzi zaituzte galder honekin.
Osa, nik uste dut baiet. Naiz eta, pues, orain gero tarruntagoak ere badiren makro jaialdiak edo ez jaialdi oso handiak eta arrunta bilakatzen ari den musika horrela kontsumitzea zuzenean edo eta musika kontsumitzea ez ja zuzeneko kontzertuetan, baizik eta norbera bere kabuz, abestiak, diskak baino, tendentzia hori kontuan izan da hor dagoela, uste dut Iruña herrian aukerak dituguzula mugitzeko. Baita ere nik uste dut azken 10 urteetan edo Iruña herriak duela nolabaiteko floraldi nahiko handi bat musikaren inguruan. Euskal Herriak akaso hainbeste bizi ez duena. Zer falta da bai Euskal Herriko estenan eta zer falta da Iruñako estenan, zuen ustez? Nire ustez, emakumeak falta dira, emakumei eman behar zaie lekua holtzetan, eta nik pentsatzen dut dela gaur egungo estena musikalaren erronkarik handienetarikoa. Orduan, hori, eta baita ere Euskal Herrian uste dut makro jaialdiak alde batera ustea eta gaztetxei txosnagunei bidea ustea, eta jendeak astea musika hori kontsumitzen eta leku horietara garrantzi gehiago ematen. Eta horrez gain agian ere aldarriak ere galtzen hasi dira nik uste, ze sortzen ari diren talde askok ja ez dut hainbeste aldarrikapenik bilatzen, baizik eta beste estilo bateko letak egite dituzte. Eta hori bai gu gure abestietan izan dugula oso kontutan. Abesti guztiak dira nolabait edo bestean, zerbait salatzeko edo zerbaiten aurrean kokatzeko. Bai, eta baita ere, emakumeak eszenatokian egotea, baita ere dela aldarrikapen politiko bat, azken finean. Eta hori, saiatzen ari gara postu hori egiten baita ere, eta ulertzen dugu musika ez soilik aisi bat bezala, baizik eta borroka aurrera eramateko beste esparru bat bezala. Taldeari begira, hemen 4 zaudete, 5 bat falta da. Nola antolatzen zerate? 5 ez dira gutxi, kostatzen zaizu elkartzea, bakoitzak badauka rol bat lan egiterako garaian, edo nola da Arerio taldea barrutik? Kaotikoa da. Bakoitzak ditu 1000 gauza bere bizitzan, saiatzen gara elkartzen, astearteetan gaueko 8:00 orduan da pixka bat iristen zarela nekatuta. Baina, hala ere moldatu gara orain arte horrela eta seriotasun batekin hartu dugu zera hori, ez? Azken finean, bakoitzak ditu bere konpromesuak, baina hartzen baduzu ere taldea konpromesu gisa, aurrera doa. Nor da ensaiotara berandu iristen dena hemendik? Eta nor botatzen dio bronka berandu iristeagatik? Agian nahiz hor. Ikusi dut, sareetan badituzuela bideo batzuk igota, kontzertuak emanda, asmoa badezue musika grabatzeko edo zerbait egiteko? Bai. Bere saiakera egin dugu, eta daukagu tema bat ia amaituta, baina bai kostatzen ari zaigula asko alde batetik gure ordutegia koordinatzeko, eta beste aldetik lan handia delako, eta ni hartzen ari dudala rol hori grabatzeko eta mezkla guzti hori egiteko, orduan kostatzen ari zaigu asko. Eske badugu sorte hori Zaitorrek ikasi du soinua, soinu teknikoa ez, eta ere du berak hartzen du ardura guztia, orduan, es claro. Hori ere bada abantaila bat aprobetxatzeko da zure figura bat. Bai. Justo gure kasuan gu ez ginen hasi beste talde asko hasten diren bezala hasi eta bertsoak jotzera lehenengo, eski gu sortu ginenan bagenituen ja 2 abesti edo sortuta, orduan gure lehenengo kontzertuan erdiak baino gehiago ziren gureak. Hori orduan, alde batetik oso polita da sorkuntza gustoko dugulako eta baina beste alde batetik publikoarentzat nahiko txama da. Zituztelako besteak ezagutzen. Orduan hori gutxi barru grabatzen dugun. Aipatuta, hasi zeratela lan hauetan sartzen, non ikusten duzu ez zuen burua 2 urte barru? Espero dugu diska amaituta egotea, eta kontzertu asko ematen. Euskal Herritik mugitzen, albada beste leku batzuetara zabaltzen, eta hori gure musikaz gozatzen eta sortzen, eta
Ba, pizka bat hori. Urteenetarako badaukazue helbururen bat? Diska, ez, fijo. Ja, oraintxe bertan dena da diskora jutea. Bai, bueno, Diska eta kontzertu asko. Kontzertuak. Ados, aipatu dizkidazue, badituzuela pare bat kontzertu, ez? Bai. Ezakit, aipatu daitezken publikoki edo igual oraindik ezin dira aipatu. Zakigu. Bueno, San Ferminetan bat daukagu, eta baita irailean Orbarako gaztegunean beste bat, eta bueno, joango dira ateratzen. Jendeak jarri zeitzatela sareetan, edo pare. Galdetu nahi nizuen, zer esango zeniokete zuek bezala duela urte bete, urte terdi talde bat hasi nahi duen gazte bati? Osea, nik adibidez, pentsatzen dut, adibidez Gaizka eta Biok gara taldeko helduagoak garenak, eta alde horretatik ikusten dut nola denbora asko galdu egin dudala talde bat sortzeko, osea, lehenago hasiko nintzen, ze ikusten dut, adibidez beraien adinea, ikusita beraien ardurak askoz, lan aldetik ez direla inbeste, ze goiak lanean egon bar gara eta gauza horiek, denbora gehiago duzula proiektu serio bat egiteko eta aurrera eramateko. Orain agian zuen iritzia ezberdina da, baina hori da nire iritzia. Aurrerago hastea. 18 urterekin ja hastea, eta ez izatea lotxarik ez beldurrik, ze gautza gainean igual zara eta gauzak eterako dira jartzen baduzu zure. Bukatzeko, zer esango zeniokete zeuen buruari, hasi zineteneko garaiko zuen buruari? Asko gozatzea prozesua, seriotasun gehiagorekin hartzea, igual, hori, entsaioena ez, etxean abestiak ikustearena, eta, hori, asko gozatzea, nik uste dut. Besteak badukazue konbendioren bat emateko zuen duela urte terdiko buruari? Aipatu duen agian, bai. Gauzako beplanifikatzea, agian, bai. Mila esker, lauroi etortzeagatik onera, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenuketen? Animatzen dugula jendea gure kontzertuetara gerturatzea, eta gure musikaz gozatzea. Eta eragilei nahi badute arerio deitu, guztiz irekita gaude. Eta Iruñerriko eta Euskal Herriko estena antikomertziala sustatzera. Osongi adibiliko gera zuen sareetan, ea zerbait berria ekartzen zuen eta hurrengo arte. Eskerrik asko. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.